Egunon. Muy buenos días a todos. Egunon guztioi. Bienvenidos a esta rueda de prensa. Ongi etorri, prentzaurreko honetara. Sail ofizialeko film bati dagokio. Koprodukzio bata, Estatu Batuak eta Espainia parte hartzen dute, Life and Nothing More izen burua. Men dauzkagu, zuzendaria eta gidoilaria Antonio Mendez Esparza, antzesle protagonistak, Regina Williams eta Andrew Bridgerton, eta ekoizlea Pedro Hernández. Nahi duzunean hasiko gara, bengalera. Hola, buenos días. Egunon. Quería hacer dos preguntas. Bi galdera. Bueno, la primera es una apreciación. Lehenbizikoa, bueno, aipamen bat da. Film honek gogora ekarri dit, laurogeiko hamarkadan ikusten zan zinema hura, zinema independentea, eta horren inguruan zerbait esatea nahiko nuke. Bestalde, gidoiari buruz ere galdetu nahiko nizueke. Empieza la película y filmaren hasierak aditzera eman zidan, no, pentsarazi zidan, ba, mutikoaren ingurukoa izango zela film osoa. Baina gero ikusten dugu pertsonaia hori mantentzen bada ere, gehiago lotzen zaiola amaren ingurukoei, naiz eta bukaeran berriz ere mutikoaren egoera ikusi. Beraz, jakin nahi nuke nola prestatu zenuten gidoia, ez? Horrelako aldaketak eta nondik nora edo bertsio gehiago on ziren edo. Okay, acerca el cine de los 90, desde luego es una... Claro, eita, marreko, amarkari dagokionez, bai, inspirazio iturri izan dut. Desde luego, estas directores que trabajan un poquito desde antes, no, Jarmusch, gente así... Jarmusch, bezalako zuzendariekin, bueno, oso... inspiratuta sentitzen naiz, ez? Asko inspiratzen naute. Darba da, une hartan... zenetik sortutako, zinema sortu zen, ia obsesio batetik sortutakoa. Ez, bapateko erreakzioen modukoak izan ziren. Eta, bai, mugimendu horretako parte kide sentitzen naiz. Bueno, senak idatu ditu orain arteko nire filmak. Zailak gainera, ze, edo zein unetan eror zitezkeen, bazitekeen ez gertatzea ere, edo zein unetan. Gidoiari dagokionez? Beraiek ez zuten gidoia ezagutzen, ez? Filmatzen ginduazen moduan, filma ezagutzen joaten ziren. Baina egia da baitare, estena bakoitzean, estena hori eraikitzen joaten zirela, ez? Hor bazegoen menpekotasun bat, alegia beraiek ze aurkikuntza egiten zituzten filmak eta prozesuan zehar, ez? Horren menpek geunden. Gero edizioan hartzen dira erabaki behin betikoak. Pentsatuta zegoen moduan uste genuen uztartzen joango ginela historio bat eta bestea, baina gero pentsatu genuen hobe zela lehenbizi bat hartzea eta gero etorriko zela bestea. Film bat egiten denean, egiten dudanean, saiatzen naiz oso libre jokatzen onerako eta txarrerako, eta arazoren bat aurkitzen baldin badugu bidean, ba, aurre egiten diogu eta saiatzen gara erabakirik edo irten biderik onena aurkitzen, ez? Naiz saiatzen ideia jakin bati lotzen, ez? Ba, saiatzen naiz, ba, une bakoitzean sortzen den horri heltzen. Hola, buenos días. Egunon. Zorionak. Edarra iruditu zait, filma, bikaina. Galdetu nahi nizuen, Antoniori galdetu nahi nion, non aurkitu zenuen, aurkitu zenituen aktore eder horiek, ama indartxu hori, Regina, non aurkitu zenuen. Eskerrik asko hasteko. Zure asnarketa rangatik. Prozesu ederra izan zen pertsonaien bilaketa hori. Zenik ez nuen ezagutzen mundu hori eta ezagutzeko balio izan zidan. Film bat idaztea, aurreikostea, kastina egitea, filmatzea, bera. Danak lotuta daude. Kastinean aurkitzen dezun horrek zerikusia izango du gidoian, etengabeko hartu emana dago hor. Andrew eskolan ezagutu nuen,
denbora asko ibili nintzen haren bila, sei hilabete inguru pasatu gen dituen prozesu horretan, ziurren bera pentsatuko zuen erotutan nengoela. Eta baina prozesu oso polita izan zen, eta gero bai hasi ziren elkarrekin ensaiatzen, Regina aurkitza gehiago kostatu zitzaidan. Etzen hain erraza, ze Andruren bila ba, eskola askotara joan gehintezken, aur, asko aurki genitzaken, baina ama aurkitzea zailagoa zan, ze merkataritza gunetara joan behar genuen, bueno, horrek demora asko eskatu zidan. Bera, etzan kasinera etorri, ez, aizparekin batera etorri baitzen, aizpari laguntzera, baina gero animatu zen proba egitera, eta pixkanaka, azkenean erabaki genuen elkarrekin lan egitea. Baina film honetan dana da aurkikuntza prozesu bat, ez? Kastina, ez? Paper txikiena duena ere, ba, doktorea, adibidez. Pertsona hilioiek dana dia garrantzitsuak eta alba genuen denak emeongo ginateke, ez? Beraie guztiek egiten dute filma. No, pero sí abrazan la idea. Yo creo que ellos se abrazaron la idea. Nik uste dute ideiari heldu ziotela, alegia interpretatzeko aktore bihurtzeko ideia horri heldu ziotela, ez? Horrek ere hori ere sendak idatutako zerbait izan zela uste dut. Rápidamente en ese proceso, digamos, de ensayos. Entzaioen prozesu horretan zehar aktore bihurtu ziren, antzezle bihurtu ziren, ez? Filma prozesu luzea da, ez? Eta gero aktoreago bihurtu ziren. Andruk sarrera oso zail bat egin behar zuen, amaren aurrean kokatu behar zuen, aurrez aurre, eta estena batetik urrengora buru belarri saltzen zen, hasieran barre egiten zuten, ze, bueno, harrituta gelditzen bai ziren, harri izan zen. Kaixo, denei galdetu nahi dizuet, nolakoa izan zen neskatotxoarekin lan egitea, oso zaila izan behar du, ez da? Aktore lan egitea baita zuzendari lana ere neskato txiki batekin. Nahiko erraza izan zen. Alaba dut, benetako, alaba dut. Eta, bueno, nola baite, lortu genuen, dana pres geneukan, bada espada ez, asarratza baldin bazen, zailago izan zen, baina Andruren papera egiten duenari buruz, nik ez dakit, nik gabeko estenak egin zituzten. Niretzat errazagoa izan zen, neskatuarekin lan egitea, aurrarekin errazago egitea, ba, zerbait gustura egiteko gogoa zeukanean, ze bestela zaila zen gauza bat edo bestea egintzezan lortzea. Gidoiak eskatzen zuenean zerbait egitea, hori lortzea zaila zen. Edo zein, neskatok bezala irurterekin. Bere eragin nahi zituen gauzak, ez neurri batean behintzat, beraz etzan erraza. Regiraren alaba izatea ona zen, ez da beti bidera zezakeen erabatera edo bestera ondo ezagutzen baizuen. Orduan, bueno, erraza izan zen. Baina egia da beti zailtasunak sortzen dire, labidean. Kaixo, egunon, benetan gogotsu ikusi dut film hau, eta Esparza jaunari galdetu nion, ea kontatzen ari zaren historioa ama horrena. Ama horren historia aitzakia ote den, beste zerbait eta hitz egiteko, ez? Ezberdintasun ikaragarri hoietaz hitz egiteko, estatu batuen gertatzen diren hoiei, ez da? Edota bi gauzak maila beren jarri nahi ote dituzuen, ez? Ba, testu inguru zail hori erakusterakoan. Eskerrik asko, zure aipamenagatik. Yo creo que siempre trato de centrarme mucho en ni beti saiatzen naiz pertsonaiengan zentratzen, hor kokatzen. Beti saiatu gara pertsonaia errealistak ematen eta benetako edo balizko testu inguru sinesgarri batean bizi daitezen. Horregatikan bakoitzak atera behar ditu bere ondorioak. Egia da testu ingurua garrantzitsua dela niretzat beti. Non gertatzen den historia horrek badauka garrantzia.
Baina beraiei buruzko historio bat kontatu nahi izan dut, amari, semeari, familiari buruz, eta gero hortaz aparte unibertsalagoa diren beste gai ukitu baditzakegu, ondo dago. Baina oso zuhur jokatzen saiatu nintzen, zenpa dira zenbait gai film honek ukitzen dituenak, eta hasiera batean enun sartu nahi, baina noski casting prozesu horretan abiatzen zoazen neurrian, ba, ez ezagunak zaizkitzun arlo batzuetan sartzen gara, ba, erlijioa adibidez. Nik enun hori ukitzeri pentsatzen, ez dauka garrantzia hondiri, baina bedira pare bat estena, zergatik, ba, kasualitate sortu direlako, ez? Predikatzaile bat agertzen dalako une batean, kalean gaudelaik, baina gero ba, Elizak utzi zigun kastina egiteko areto bat, eta azken erabaki genuen bertan estena bat filmatzea. Baina, esan bezala, zenbait alderdi inguru horretan, hiri horretan bizitzetik sortzen dira. Eskerrik asko. Kaixo, zorionak nire aldetik ere. Eta baita aktorek egiten duten lan bikainagatik, espero dezagun aitortzaren bat jasotzea. Historioaren aukeratzeaz galdetu nahi nizun, nik prozesua gehiagirik ezagutzen ez badut ere, aipatu dut edo nahi nukezuk pixka bat azaltzea, nolako izan zen prozesu hori, alegia historioa eraikintzen joan den, ikusi dute beraien izenak eta pertsonaienak berberak direla, hori nola azaltzen duzu. Eskerrik asko, zuri ere. Es difícil decir como que todo se encuentra, ¿no? Ezberdina da esatea denak bat egiten dutela, ez badirudi nahiko faltsua dala, alegia dana ez usteak izan ote diren eta dana marabila bat izan zenik filmatze prozesuan badago mapa bat, badago lerro bat. Eta hor kokatzen da lana, baina filmatzeko modua ere, talde oso txiki batekin, denbora luzean zehar Hernandez jaunari esker, berak aukera asko eman baizizkigun. Horrek guztiak posible egiten du, nolabait ikertzen joatea. Eta onartzea, gidoia aldatzen joango dela bost hilabetan zehar. Hasierako estena askoren protagonistak dira, ba, bueno, hasieran ezagutu nitun aktoren eskutik. Historio bat egon badago, ama badago, semea arazotan sartuko da, berakoaren alde borrokatuko du. Baina beti, etengabe, pentsatu behar dute, estena hau posible da, ez da posible. Eta bereiek hortan laguntzen digute. Ba, niretzat adibidez, parkeko estena oso zaila izan zen. Filmatzen ze ez genekin argi zer gertatu behar zuen, hiru egun eman genizkion estena horri joaten ginen, alde egiten genuen, behar bada argumentuan gehien sartzen direnak dira, estena horiek zailenak dira. Ze pixka bat artifizialagoak, inpostatuagoak irudituko zaizkizue, baina beraiei galdetzen didanean, estena xinplagoei buruz, ba, hori asko zarrazagoa da. Zerbaitek, gauza batek asko inspiratu ninuen, lehen neorealisten dinamika batzuk, alegia bat egitea datorren horrekin gertatzen den horrekin. Horrek nahikoa behar luke drama bat mantentzeko, eta ideia hori segika daukat. Gero, une batean, bueno, historiori heltzen diozu nolabait filma bukatu alezateko, baina beti daukat horrelako gatazkatxo bat, ez, bi alderdi hoiekin. Andrew, Regina, abai izenenak, ez? Izen berak izateak. Bueno, hori deigarria da, bitxia da. Beraientzako errazagoa da pertsonaiekin identifikatzea, eta gertutasun bat sortzen da hor, oso gertukoa. Andrewri une jakin batean izena aldatu. Zeko asmoa genuen, baina azkenean, erabaki genuen, bueno, ez aldatzea. Gauza bitxia da behar bada. Hor,
joka dezakezu pertsonaia errealago izatearekin, ez dakit laguntzen duen, ala ez, behar bada bereiek erantzun beharko luke, galdera horri ze iritu zitzai zuen, zuen izenak erabiltzea, zuen benetako izenak erabiltzea. Bai, neri gustatu zitzaidan gure benetako izenak erabiltzea, Reinisi. Bueno, batez ere aurrari begira, ez da, ze izen aldatu izan baliote zailago izango zen. Egia da, izenak aldatzeko asmo geneukala, baina gero errazago izan zen izen horiek mantentzea. Neri izugarri gustatzen zait gure izenak erabiltzea. Zazken batean, nik uste dut horrek bat egiten zuela egiten ari ginen horrekin. Hasieran egia da, izenak aldatzeko asmoa zutela, baina noski platoan Andrew izen erabiltzen zuen, etengabe, beraz horrek bat egiten zuen lanarekin. Nik ez dut nire burua ikusten beste izen batekin gutxienez film honetan, film honi dagokionez. Azken estena hori parkekoa labanarena horrekin nolabait erantzun bat ematen diozu estatu batuetan daukaten problematikari arazoi. Pedro Hernández galdetu nahi nioke, bueno, Magical Girlekin ospakizunetan sartu gara, hori errepikatu liteke, urrezko maskorra eskuratu dezakezue berriz ere, eta zu altzea zine interesgarriaren ekoizlea, jo, lasai gelditu da, Entzun ere ez dizut egin, esan duzu maskorra, urrezko maskorra, eta ja ez dizut galdetu ere. Bai, arrazaren arazoaz galdetu diot Antoniori. Nik uste izena horrek berez hitz egin behar duela, ez dakitain simplea den. Estena hori, testu inguru eta baldintza oso zehatzetan gertatzen da. Ez dakit erantzuten, ez dakit gai horren horri erantzuna edo batuketa da. Gauza askoz gehiago dago hor, gai askoz gehiago daude eta ikusleak erabaki beharko du zer gertatzen da. Nire gaini aldetu diazunari dagokionez 2014an gertatzena zoragarria izan zen, guk ez daukago pretentsiorik. Hemen antzekoa da pelikula hau umila delako. Proposamena oso polita izan zen eta aurrera ateratzea lortu genuen, ez da? Bueno, harritzen inoen jende askok defendatu nahi ez izana, aurrera eman nahi izana. Antoniok bost urte behar izan ditu, aki aila filmatu genuenetik beste lan hau egiteko, arrakasta ikaragarria izan du, izan zuen lan hark, eta historia kontatu zidanean, bueno, nahiko erraza zan aurrera ateratzea, eta saiatu ginen daukagunarekin, ba, leial jokatzea gure filmekin, espero dezagun gustoko izatea. Baina Antoniorena tartean sartu zen ze harrigarria zen, ez? 50 horritan eta film oso simpletatik abiatuta. Alegia, ez dira 6 milioi euroko filmak. Historio bat kontatzea bestelako helbururik ez daukagu, beste pretensiorik ez daukagu. Eta, bueno, zorionez, bueno, gu baino diru gehiago zeukaten bi lenguzu izateko paotxa izan genuen. Eta horri esker abiatu ginen. Egia da, epen muga bat geneukala film honetan. Estatu batuetako hauteskunde garaian filmatu nahi genuen, eta horrek behartu ginuen, gintu duen erabaki bat hartzeko, ez? Ezin genuen itxaron? Egin genuen, eta oso pozik gaude, ez? Berriz hemen egoteaz, ba, harrigarria da Donostiako Zinemaldian berriz egotea. Ez daukagun jolako pretensiorik. Gaur goizean
Twitter badakizu oso egozentrikoa dela, ez? Nork bere Twitterak idazten ditu, ez dakit beste filmez zer esan duten, baina tira, ikusitako reakzioan, bueno, pozik ez, baina ez. Etorri gara, Donostian gozatzera, hiri hau harrigarria da, nola bizi den zinema, nola gozatzen duen jendeak, nola gozatzen duzuen zuek, nola gozatzen duen guk, eta bueno, igandean alde ingo dugu, gertatzen dena gertatzen dela ere, eta hori xe da dena. Ni jakimina daukate Andrewren pertsonaien inguruan. Pertsonaia berak sortu zuen, berak eraike zuen, ez? Badirudi, bueno, aurpegi aldatu, aurpegik eraldatu gabe ere lan egiten dula eten gabe, edo, bueno, ze ekarpen egin zen unzuk zuzendari azaren aldetik. Nik uste, bigazak uztartzen direla alde batean badu berak askatasuna, pertsona hori eraikitzen joateko, baina badira baita ere markatzen ditudan jarraibide batzuk. Nik uste dut askatasun asko izan zuela, ez, pertsonaia hori garatzerakoan. Ez da? Ze uste duzu, Andrew? Bai, nik esango nuke egon zela zuzendariaren zeregina, baina baita askatasuna ere. Bai, pertsonaia eraikitzeko, sortzeko eta nere ikuspegia ematea, alegia nola sentitzen da mutil hori, beste norbait izateko prozesu horretan, bide horretan, historioan zehar, film osoan zehar. Baina bazegon baita ere zuzendariaren lan bat ere, ba, errepasatu egin bar izaten genuen, ez? Emaiazu ontati pixka bat geixiago, adibidez ezaten esaten zidaten, ez da? Baina horrekin batera esan bezala pertsonaia hori eraikitzeko askatasuna izan nuen, ez? Ikusteko pertsonaia hori zein zen filmean zehar. Beste galderarik? Hola, otra vez. Kaixo berriz ere. Ulertu dut, filmaren amaieragatik, ikusitakoaren ondoren pertsonaiak bidea aurkituko duela berriz aita aurkitu delako, edo oso baikor jokatzen ari naiz? Bai, edo zeinek erantzun dezake. Bueno, zure ikuskera da hori. Nik uste dut bukaerak lortu nahi duela eta hau komplikatua da azaltzen. Garrantzitsuena da berak aurre egiten diola oso egoera zailari. Aurre egiten dio, zubi batera ikitzeko prest ageri da, eta hor pauso oso garrantzitsua ematen du. Ze gertatuko den gero? Ba, nordaki, inorkezaki, baina nola baite gauza batzuk gainditu ditu eta bide bat aurre ireki du. Beste galderarik? Hola, buenos días. Egunon. Jakin nahi nuke ze pentsatu duzue estatu batuetan nola hartuko duten, ze harrera izango duen estatu batuetan. Ze irbiten zaizue. Ez dakigu ezertxo ere. Arrastorik ere ez dakagu. Toronto oso ondo hartu zuten, baina Kanada da, ez da. Orain Miamira goaz, bi aste barruan estrenatuko dugu. Eta egia da, prentsa ingelesaren alde bat baikor jokatzen ari dela, baina ez daukagu arrastorik ere, zer gertatuko den. Zenbait zinemaldi alde agertu dira, baina ez daukagu bestelako erantzunik, ez gogo handia daukagu, filmak leku bat aurki dezan, eta bueno, orain arte dakiguna da, ondo harrera ona izan duela, ondo hartzen ari direla, baina, bueno, orain galdera ikurrasko daudela.
Adago garrantzitsua den gauza bat eta da, filmatu genuen hiri horretan estreinaldia egitea, ez? Lan egin zutenekin, aktorekin eta bar ikustagun ze gertatzen den bertan. Bada beste galderarik? Okay. Konforme, ba, hemen amaituko dugu, mila esker, nola ez talde osoari, aurkezpena, eta suerte, handia, eskainiz. Thank you.